Aimar naiz, norantzeko arduraduna, eta hemen egiten duguna da furgonetak eta prestatu kanpineako edo asteburu pasa edo bertan bizitzeko. Lehen urten ja haitu ginen iten, etxeon enpresantzako zehazki atal bat edo, baino parte hartu genuen eta aurten komentatu zidutenen galtzonditikan enpresantzako zati berezi hauen gozala, interesgarria egituzte egun ekimenen parte hartzea. Enpresa berez euskalduna da, geuke euskalduna geha eta azkenen normalki barrun euskaraz hitz egea. Zailago haitz zaigu askotan kanpoaldea edo, azkenen gure lan esparrua Espaini mailen da. Orduan azkenen beti lan hain barrakeu, jende erdaldunakin, katalanakin, frantziakin mentxe bertan gara eta egia esan hor bai dauzkola arazo gehixo. Hasiera baten bai sortu itegu hiru harigune, bat bulegoa, kanpoaldea, eta beste bat bulegoa barnealdea, eta baita ere tailerra dana edo produkzioko zatiare bai barne harigune izendatu dugu. Gehien bat izan ditugu indartzeko, euskaraz aitzekea lanen, baina batzutan izatea lan tresnagatik edo dauzkeun produktu motagatik edo batzutan bai jutegeala erdera. Baina hasiera baten harigune euskaldunak zian eta indartzeko inditegu. Guri gehien bat lan tresnak. Badaude sistema operatibok, navegatzaileek eta euskaraz daudenak, baina horri zure lanari gehigarri bat ez dizu ematen. Azkenen da, erraminta iguala, hizkuntza baten edo besten. Baina badaude erraminta batzuk oraindik euskaraz ez dauzkeunak, adibidez, zu telefonari ditzein eta beak idaztea euskaraz. Eta horrek guri asko lagunduko duke adibidez.